Lehenengotaz, asmo esan, geu agertzen ginen saioek eta apurbete grabatu, helburu barik, esaten grabatu, grabatzearren. Eta gero gize da, urtiek aurrera junala eta konturatu garela horrek badekola importantzi bat, ez? Eta ez bakarrik geure bertso saioek, antolatzen dugu zen saio gehienak grabatzen dugu, jakin hemendik eta urtietara horrek euki aldauen balizue eta aberastasune. Denporiegaz entzun dugula eta informau garela eta zelan badauela Euskal Herri mailako datu base bat eta ze importatzen dekon guk grabetan dugu zen saio horrek bidaltzie zenpelarrera eta apurka badi urte batzu oitxurari hartu gendula. Bertsozale elkarteak 1981an sortu zuen Senpelar Dokumentazio Zentroa eta bertsolaritzaren ondarea bildu, antolatu eta gizarteratzeko helburuarekin, ez? Gero bertsolaritza ikertu, sustatu eta transmititzeko oinarri sendo bat izatea zen helburua. Bertsolaritzan mugimendu antolatua da eta herriz-herriko bertsozale eta antolatzaile mugimendu bizi horretatik jasotzen du dokumentazioa Senpelar Dokumentazio Zentroak auzolanean eta borondatez egiten den lan horretatik. Badu orain 9 urte aita zendu zela eta bazituen espaldian olako zintak edo kasetak eta etxe txoko batean. Lehen entzuten zituenak eta ikusten dituen emeki ari zirela jautsa hartzen eta beltzatzen eta pena zela. Eta gainera kasetak ziren, orduan gauzak aurreratzen dira ere eta kasetak ez dira hainbeste entzuten eta lotsa nintzen pixka bat galduko zirela eta pena zitaikela, orduan pentsatu nuen Senpelar Dokumentazio Zentrora ekartzea. Baitakit hemen egiten dela digitalizazio lan hori eta interesgarria izaitelan zela behar hemen goentzat. Helburu horrekin ekarri nituen eta iparraldean badira grabazioak, egoaldean ere badira eta hemen grabazio horiek zentratzen badira interesgarria txameten dut. Gainera, uste dut eskuragarri diren nahi duenarentzat. BDB da Bertsozale elkarteak propio sortutako tresna bat, hainbat urtetan bildutako dokumentu ezberdinak eta informazio mota ezberdinak elkar lotzeko helburuarekin eta horrela bertsolaritzaren informazioa ikuspegi oso batekin eskaintzeko. Eta etengabe eguneratzen ari da eta garatze bidean. Oraindik sartu gabeko dokumentu motak daude eta hurrengo urteetan sartuko diranak argazkiak eta bestelako batzuk. Niretzako Senpelar da nire lanaren osagarri importante bat, ez? Eta batzutan gertatzen da kontatzen naizeala, bertsogintzako gertaeran bat edo historian bat eta pentsatzezu ondo legoke halako finaleko argazki bat sartzea edo halako saioko aipamen bat egitea eta Senpelar da garantia bat, ze badakizu hor dena dagoela jasota. Batez ere, sekulako perlak aurkitzen dituzulako Senpelarren, espero ez dituzun ezustekoak ere. Jon Maiai elkarrizketa bat egin diot bere liburuaren harira, eta elkarrizketa osatzen nahi nintzala, konturatu nintzen, kontatzen ari nintzana gehiago kontatzeko, edo ez, bere ibilbideko argazkiak oso ondo leudekela. Eta orduan betikoa, ez, nork ditu, Senpelarrek ditu. Euskal Herri osotik mota guztietako informazioa eta dokumentuak biltzen ditugu. Urtean, 34.000 fitxategi inguru. Etengabe handitzen ari dan bilduma guzti hau jasotzeko, zerbitzaria aldire egokitu behar izan dugu. Oro har, Senpelargo bilduma osoa dokumentazio mota ezberdinarekin osatzen da. Besteak beste, milaka audio eta bideo grabazio, bertso saioen datuak, artikuluak, argazkiak, liburutegi mardula eta munduko kantu improvisatuen jardun ezberdinekin osatutako mapa. Jasotako guztia egoki zaintzeko leku eta tresna proposak baliatzen dira. Informazioa eta bilduma hau guztia behar duen ikertzaile, bertsozale, kazetari eta hiritar guztien eskura jartzen da, zerbitzu publikoa eskainiaz. Nire ikerketarekin hasi nintzanean, bertsolaritzaren arloan eta murgiltzen hasi nintzanean,
Lehenengo gauza izan zen Xenpelar ezagutzea. Eta, lehen aipatu dut, nire ikerketa gai ere, denborarekin jundala nolabait garatzen, aldatzen eta fintzen ere neurri batean. Eta Xenpelar zentroa ere, horren inguruan izan deten edo egin deten erabilpena ere, jundan aldatzen, ez? Eta jun naiz ere deskubritzen ze aukerak ematen dituen zentroak, ez? Orduan, hasieran interesatzen zitzaidan gehien bat hemen zegoen material fisikoa, batez ere liburuak. Eta orduan hortik hasi nintzen liburutegitik, liburutegian arakatzen zer zegoen, ze liburua, ze aldizkariak, baina gero, jun naiz deskubritzen beste aukera batzuk, ez? Gehien bat ja lotuta edo bideoekin, edo grabazioekin, eta baita ere, Xenpelarren dauden datu baseekin, ez? Zen gauza asko da, dauzkate nahiko gordetan, tolatuta, orduan bilaketak egin ditzakezu. Bersotan nahiko berandu hasi nintzen, 15-16 urteko tarte hortan, eta gogoan dut nolan ere urtebetetzetarako amari eskatu nion Xenpelarrera joan eta grabazio zar batzuk eta audio, bideo eta liburuxka batzuk oparituko zizkidan, eta halaxe izan zen nire lehendabiziko Xenpelarrekin harremana. Gogoan dut okerrez banaiz 2000 bateko Euskal Herriko finaleko bideoak eskatu nituela, 86eko audioak, eta nire amaren osaba bat bazen bersolariak, Clemente Ezkurdia, Gorriti bezala ezaguna, eta haren zehozer ere nahi nuen eta Xenpelarren esan zidaten liburuxka batzuk bat zeudela Nafarroko txapelketakoak, eta han azaltzen zen bera. Orduan bi liburuxka ere ekarri nituen, 70. hamarkadakoak. Niri bereziki ematen didana da garai bateko bersolarien, bersokera, doinukera, mundu ikuskera nahi bada zeintzen jasotzea, eta hortatik nik ere nire almazena eta nire bersolari izateko bide hori aberastea, dela doinu aldetik, errim aldetik, bersokera aldetik. Hori ematen dit bersolari bezala. Bersozale bezala ematen dit aukera bat saioak eskatu eta gozatzeko. Euskal Herri guztian zehar borondatez ari diren bertsozale, eragile eta tokiko bertso eskolen bidez, egungo bertsogintzaren islada diren mota guztietako grabazioak jasotzen ditugu. Xenpelarrek hainbat hedabideekin elkarlanean jasotako grabazio horiek bai telebista, irrati eta internet bidez hedatzen ditugu. Hortaz bakizue, ateak zabali dauzkagu eta etorri nahi dezuenek.